Nik ez neukan sekula probatua eta ia 30 urte betetzera nindoan txapelketako egunean, eta pentsatzen 30 urte bete baino lehen ateratzekotan, finalerdietan atera behar da, eta alaxe pianoz jorik ezagin nun entzun nuen doinua, ala proba egin eta ala neuretu nuen. Gero doinua berez 8ko handia zen, eta zerbait luzexeagoa nahi nuen nik. Gainera berez motz bat sartzeko gogoa neukan. Gustatu izan zaizkit motzak, eta normalean txapelketako bakarkakoetan beti motzen bat duen doinu bat hartu izan dut. Bat edo bi edo bat nahi nion sartu. Eta orduan 8ko handi hori neure kasa luzatzen ibili nintzen melodia giro desberdinak bilatuz, eta bai 3. eta 4. puntua dituena, edo orain errepikatu dator beraz, 4. eta 5. puntua dituena, pixkat neuk erantzi nizkion neure atrebentzia guztiarekin, eta holaxe gelditu zen. Eta dena bukatu eta proba guztiak egin nituenean, eta txapelketarako egun gutxi falta zirenean, Joseani abisatu egin nion behintzat, bere doinu bat nebilkiela buruan, eta zer iruditzen zitzaion, gainera pixka moldatu egin nuela, eta bai, aurrera esan zidan, eta holaxe izan zen. Oso polita zara izatez, ni neue naiz itxusia. 10 urtean eskutxo honek zer digun erakutsia. Zure bularrak, zure besoak, ta nere indar gutxia. Zeu zara nere erakarmena, ta zeu nere nagusia. Orain lastan bat, orain keinu bat, eta gero igurtzia. 5 behatzotan ez da kabitzen nere maitasun guzia. Nere maitasun guzia. Eta 6koarekin ausartu nintzen, eta ni neurez garbi neukan motzegia etzela niretzat. Nik 6 puntu ongi betetzea lortzen manuen txapelketarako niretzako aski eta sobra ere izango zela. Plazarako balioko zidan doinu bat nahi nuen gutxi gora bera bilatu. Eta horrek esan nahi zuen 10ko handira ekar ziteken doinu bat. Ni plazan kantatzekotan, adibidez, kantatu dudan aldi bakarrean, han bezala kantatu dut, eskatu zidatelako doinu hartan kantatzeko, baina bestela neuk 10ko handian egingo nuke doinu hori. Eta hori zen nire intentzioa, beira, geroztik ez dut erabili, baina beti buruan izan dut. Uste dut 10ko handiko doinu bat dela berez, 8ko handi bati erantzita dukalako puntu bat. Orduan txapelketarako baino gehiago ikusten dut plazarako, baina ez dut geroztik ausardirik bildu, baina ideia hori zen.